10:05 nagusia etorri da eta errieta egin dio Lukasi. Gero, lanean hasi da Lukas. Ordu batean, lantegitik atera da. Lukasek autoan izuna ikusi du eta irakurri gabe hautsi du. Gero, jatetxean, bakarrik bazkaldu du. Eta bazkaldu bitartean, telebista ikusi du. Arratsaldeko 4:00 lantegira itzuli da. Lukasek lankideekin kiniela bete du. Lukas 7:00 lantegitik atera da. Baina ez da etxera joan. Lagun batekin tabernaz taberna ibili da. Gaueko 11:30 etxera iritsi da. Oheratu baino lehen, afaltzeko oilaskoa jandu Lukasek. Goizeko ordu batean oheratu da, eta Supermanekin amets egin du Lukasek.